Izaskun naiz, ingeles irakaslea eta Madrilgoa. Nire lehenengo kontaktua euskararekin 26 urterekin izan zen, Madrilen bertan. Handik gutxira Euskal Herrira etorri nintzen, baina hasieran ez nuen aurrera pauso handirik egin. Eta ja 36 urterekin erabaki nuen serio hartzea eta 4 urtetan egatera nuen. Nik uste dut badaudela hainbat gauza argi izan behar ditugunak euskara dela eta. Lehenik eta behin euskararen zailtasun mitologikoaren ideia hori baztertu. Euskara ikasteak, beste edozein hizkuntza ikasteak esfortzo bat eskatzen du, izan ere edozer gauza ikasteko ahaleginak egin behar dira, baina posible bada. Bigarrenik, hanka sartzeko beldurra galdu behar dugula. Nirekin hitz egin duen edonork badakinik hanka sartzen dudala, behin baino gehiagotan, baina euskeraz bizitzeko gai naiz, eta hori da helburua, ez da? Euskal Herrian euskeraz bizitzea. Naiz eta gure euskara batzutan traketza izatea. Eta hirugarrenik, agian garrantzitsuena da, herri baten hizkuntza ikasten dugunean, herri horri errespetua erakusten diogu. Eta errespetuan oinarritutako harremanak sakonagoak dira, aberatsagoak. Eta nik nahi ditut horrelako harremanak sortu bizi naizen lekuan. Eta, zer esango dut, Madrilgoa izateaz gain, euskalduna naiz eta harro nago.